Mundo politikoaz, jolin. Mundo politikoaz. Zer zabenik, oso bitxia da. Ni 10 urtetan egonaz politikan, 20-tik, 30-era edo 21-etik 31-era, holakon bat. Militantzia gogorra. Eta ezer gutxi dakit. Ez da, gogoratu ere gutxi egiten dut. Aspergarria ginen, joe. Zelako aspergarria. Batzarrik batzar. Denbora guztian batzarretan jangoiko da. Batzarrak egiten egiten, bueno, harinago, politikan sartu baino lehenago, sartzen gara, diot, ni 70an sartu nintzen politikan. Baina harinago, kuadrilla esan lekua, ezta? Politizatzen ikasteko, edo azteko. Batzarrak egiten genituen adibidez, batzar sekretuak. Batzar, nola ez? Garaiko San Juan aldeko baserri baten. Antxo joate ginen, asteburua pasatzera. Pekatua sana zen, eskakorra joatea, eskamutilak alkarrekin joatea, baina gu oso serioak ginen. Nagusiek pentsatzen zuten, ez dakit, Amodiotan ibiliko ginela. Zirrika. Zirrika bai. Hoxe. Gauza serioetan eztabaidatzen. Adibidez, ez du ahaztuko Pitirri nire laguna, Gloria Partiko, bueno, beste... Jose Antonio Agirre. Jose Antonio Agirre. Jose Antonio Agirre fabrikan egon zen, bere anaiaren fabrikan, langilez, estudioetan probleman bat izan zula, eta lanera bialdu zuten urtebeterako, eta hantxe, Ermuan, eta hantxe, ara nun ezagutzen duen, mutil oso importante bat. Alemaniako mendebaldean, ekialdean, egondako tipu bat, errepresaliatua izan zana, eta Eibarreko gazteria, PC-ko gazterien fundatzailea zana. Ermuko tipo bat, euskalduna gainera. Eta tipo hura ekarri egin zion kuadrilara, izkutuan, kontati ezagun, ez dakit, marxismoaren kontuak. Eta orduan zer kontatu eta kontatzen dizkigu Errusiako futbolak eta Errusiako deporteak zelako importantea ziren. Estilo horretako gauzak ere egin ditugula. Eta baita ere, etaren, sasoi hortan da, nolabait, debekatuta zegoen guztia entzutea, gure esperientzian, kuadrillako esperientzian. Orduan kontaktuak izatea, eta kontaktuak etako jendarekin, eta eleizaren aldetik Jesukristo iraultzailea eta olakoa aurkezten zutenekin ere, batzar asko egin ditugu. Kristautasuna hor hasieran.